10:00 goizeko 5 bitartean, gainera behi 611 errepidean, Bilbon, Galbarriatu inguruan, Derioko noranzkoan dagoen erraia moztuko da baita, Artxandara sartzekoa ere, gaur gauean, 10:00 goizeko 6:00 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Mozal legea beste araudi berri batengatik ordezkatzeko akordio batetara iritsi dira EH Bildu eta Espainiako Gobernua Madrilen. Mertxe Aizpurua eta Jon Iñarrituk gaur goizean Kongresuan eginiko agerraldian azaldu dituzte adostutako aldaketak. Mozal legearekin amaitzeko zintzilik zeuden 4 artikuluen inguruko akordioa hitzartu dugu Gobernuarekin. Hain justu errespetatu faltak, desobedientzia, gomazko pilotak eta mugan eginiko kanporaketak. Modu honetara, Mozal legearen neurri kaltegarri guztiekin amaituko da eta guzti hori egungo legea ordezkatuko duen lege berri batean jasoko da. Ildo horretan, herritarren askatasun eta segurtasunari buruzko lege organikoak joan den legealdiko tramitazioan lortutako akordio eta aurrerapen guztiak bere egingo ditu, eta horrez gain gaur aurkeztuko ditugun 4 gaiak ere txertatuko dira lege berrian. Fiskaltzak 14 urteko espetxe zigorra eskatu du Mario López Gernikako saskibaloi taldeko entrenatzaile eta kirol zuzendari ohiarentzat 13 urteko adingabe bati modu jarraituan sexu abusuak egiteagatik jarritako salaketa dela eta salaketaren ondotik Espainiako Saskibaloi Federazioak kirol zuzendaritzatik kendu zuen akusatua. Epaiketa urtarrilaren 14-tik 16-ra egingo da Bizkaiko auzitegian. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiak ukatu egin du GT sindikatuak Euskotrenen egonkortze prozesuan eskatutako hizkuntza gaitasunen inguruko helegitea. Eskatutako euskara maila itun kolektiboan islatuta egonik ezin dela horren aurka egin jakinarazi du auzitegiak. Borrokek ez dute etenik ekialde hurbilean. Ostegun goizaldera arte Libano hiriburuaren aurkako erasoak bata bestearen atzetik izan dira. Hainbat zauritu eta gutxienez 9 hildako zenbatu dituzte. Gabon deizuela, Mozal legea beste araudi berri batengatik ordezkatzeko akordio bat lortu dute EH Bilduk eta Espainiako Gobernuak. Halaxe jakinarazi dute Madrilen koalizio subiranistako bozeramaile diren Mertxe Aizpurua eta Jon Iñarrituk gaur goizean prentsaurrean eginiko agerraldian. Akordioaren arabera, gomazko pilotak erabiltzeari utziko dio poliziak eta errespetu faltagatik ezarritako zigorrak irainka aritzegatik, hau da objektibogarriak direnak, izan beharko dira, besteak beste. Mozal legearen deusestapenaren alde dauden gainerako alderdiei helarazi die jada EH Bilduk akordioa islatzen duen dokumentua guztiek batera sinatuko dutelakoan. Mozal legearekin amaitzeko zintzilik zeuden 4 artikuluen inguruko akordioa hitzartu dugu Gobernuarekin. Hain justu errespetatu faltak, desobedientzia, gomazko pilotak eta mugan eginiko kanporaketak. Modu honetara, Mozal legearen neurri kaltegarri guztiekin amaituko da eta guzti hori egungo legea ordezkatuko duen lege berri batean jasoko da. Akordio honekin, beraz, orain arte zegoen blokeoa haustea, adosteke zeuden elementu kaltegarrienak ezabatzea eta Mozal legearen amaiera errealitate bilakatzea lortu dugu. Gomazko piloten erabilerarekin amaitzea lortu dugu. Balio eta garrantzia handia duen zerbait da gure herrian, neurri hau gomazko piloten ordez hain kaltegarriak ez diren materialak erabiliko dira aurrerantzean. Euskal gizarteak arlo honetan azken urteotan egindako aldarrikapen nagusietako bat da. Hau eta horrela betetzen dugu horrela aldarrikapen hau. Testua talde guztien eskuetan dago jada eta uste dugu gehiengoak jarrera baikorra duela tramitazioa aurrera eramateko. Gure asmoa, gure nahia,
aldatu daitela, legea aldatu daitela. Bilatu egin behar dugu oreka bat, eta oreka nik uste dut legearen edo proposamenaren hainbat artikulutan lortzen da. Beste honetan, buelta bat egon beharko dautzogu ideiari. Erabakitzeko eskubidea aitortzaren aldeko eskaera luzatu zuten atzo Bizkaiko Batzar Nagusiek. Gipuzkoako organu berean pasaden astean onartutako mozio bera plazaratu eta onartu zuten EAJ eta EH Bilduk. Eskatuko duguna, ganbara honetan eskatuko dena da, dagoeneko indarrean estatutuaren garapen osoa, estatutuari kendu zaizkion eskuduntzak eta gaitasunak berreskuratzea, eskuduntza gehiago edukiko dituen estatutu berri bat izatea, nazio aitortza Euskal Herriarentzat, erabakitzeko eskubidearen aldarrikapena eta estatuarekiko aldebikotasunean oinarritutako harreman berri bat ezartzea. Potentea da, adierazpen hau, ambiguedaderik gabekoa eta enplazamendu oso argia da. Espainiako Audientzia Nazionalak artxibatu egin du Miguel Ángel Blancoren hilketa dela eta Marisol Iparragirrei irekitako auzia. Epaitegi honen arabera gertakariak preskribatuta daude eta beraz ezin dira auziperatu. 1997an baitu eta erail zuen etak Blanco Ermuako Alderdi Popularreko zinegotzi zena. Ipar Euskal Herrian aske utzi dituzte jendarmeek atzo Hendaian atxilotutako 7 lagunak. Migratzaileei modu antolatuan lagundu izana egotzi zaie azkeneko korrikan Santiago Zubia haiekin gurutzatu izanagatik. Hala ere, Baionako auzitegian deklaratu beharko dute 2025ko urtarrilaren 28an. Pertsonen zirkulazio askea oinarrizko eskubidearen errespetua berresten eta exigitzen dugu. Militanteen jazarpen polizial eta judiziala geldiaraztea eskatzen dugu. Estatu hutsegite baten faltak arintzen baitituzte. Elkartasun hori ez da delitua. Utz diezaiogun harrera herria egunez egun eraikitzen dutena kriminalizatzeari. Libre utzi dituzte ere Merieneko aferagatik atxilotutako 3 herritarrak. Apirilean Kanboko Herriko Kontseiluan jasotako gertakariengatik giltzaperatu zituzten. Datorren otsailean gauzatuko da epaiketa. Kanboko afera aipatzen dugu. Bortizkeriak gu jaso egiten dugu, laborantxak jaso egiten du, lujak kentzen dazkotelarik estakuru faltsu batzuekin laborariak. Eskualegian bortizkeria jaso egiten du, etxeta lotizamendia badugu arboran, 27 auzi baditu irabaziak lukzaindiak, hor ere bada hautetxizuniten konplizitatea,
Eta neok ez du jauze gaiten. Ez da bortizkeria hori? Sinuat harritia gira, bada 6 hilabete pasatu dela hori herriko etxean. Erten dute izan dela bortizkeria ez da egia. Hauzapezak bazakin arrasuntza laborari horiek giren zirela, eta ez du deus egin, ez dakit zer diren horien egiteko manerak ez dut ulertzen. Segur da hor margienaren hauziaren deia goitatzen dugula. Segur da gaia minbela dela bai Kanbon eta bai eskualerian. Harritzekoa da. 2021ko urtarrilean Aizarna Zabalen Aintzane Pujana labankada ziltzegatik akusatutako emakumea izan dituen bikotekideen biktima gisa aurkeztu du aitak epaiketan eta haien tratu txarrak eta bortxaketa jasan izan dituela adierazi du. Aintzane Pujanaren baiketa eta hilketa argitzeko epaiketa egiten ari dira egunotan Gipuzkoako auzitegian. Fiskaltzak espetxealdi iraunkor berrikusgarria eskatzen dut delituez akusatutako bikoteko kideentzat. 6. jardunaldi komuna emakumearen aitaren deklarazioa izan da. Aitak alabak izan duen bizitza kontatu du 3 urterekin adoptatu zutenetik hilketa gertatu zen unera arte. Haren aburuz akusatua izan dituen bikotekideen biktima izan da. Horietako bik tratu txarrak eman zizkiotela esan du, batek prostituitzera behartu zuen eta besteak bortxatu egin zuen. Osasungintza alorrean, Oparri plataformek lakoako gobernuari Osakidetzaren diagnostiko erreala egitea eskatu diote, baita eragile guztiekin elkarrizketa bideratzea ere. Osasun sailburuari bilera bat ere eskatu diogu duela lau aste eta oraindik ez dugu erantzun izan. Osasun publikoaren aldeko herri plataformak gonbidapenik izan ez duen moduan egungo osasun egoerak eragiten dien beste kolektibo batzuk ere ez dira izan deituak. Pentsiodunak, feministak, egoitzeko familiarrak, erabiltzaileak, udalak eta abar. Euskotrenen egonkortze prozesuan ezarritako hezkuntza eskakizunak bere horretan jarraituko dute. Halaxe jakinarazi du Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiak UGTek aurkeztutako helegitea ukatu ostean. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak atzera bota du UGT sindikatuak Euskotreneko egonkortze prozesuaren baitan euskara eskakizunari jarritako helegitea, izan ere auzitegiak negoziazio kolektiboetan ontzat emandako irizpideak epaitegietan inpugnatzea egozten dio UGT sindikatuari eta ebatzi du ez duela demanda jartzeko zilegitasunik. UGT sindikatuak Euskotreneko hizkuntza eskakizunen kontra jarritako helegitea ukatu du Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak. Hala jakinarazi du elak oharbidez, izan ere auzitegiak ebatzi du hizkuntza eskakizun horiek itun kolektiboan jasota daudela eta beraz ezin dela horien aurka egin. Beste modu batean esan da, enpresak legea behar bezala aplikatu du. Halaber epaiak dio UGTek hitzarmenaren sinatzaile ere badela, baita Euskara Batzordeko partaidere, ondorioz negoziazio kolektiboan ontzat emandako irizpideak epaitegietan inpugnatzea egozten dio, hortaz ez du demanda aurkezteko zilegitasunik. UGTren euskalaren eta gaztelaniaren ezagutzak parekatzearen aurkako obsesioak sindikatuak defendatutako aurreko posizioekin kontraesanak sortu dituela dioelak eta gaineratu agerian utzi duela sindikatuaren involuzioa. Euskotreneko hitzarmen kolektiboaren 50. artikuluak zehazten dituela lanpostu bakoitzerako hizkuntza eskakizunak gogoratu du sindikatuak eta horren arabera eskatu du euskarazko B2 maila Euskotrenek hautaketa probetan.
Euskarak bizi duen egoera kontuan hartuta, ELA sindikatuak negoziazio kolektiboaren balioa azpimarratu nahi izan du, hori delako euskara eta euskaldunon eskubideak bermatzeko tresna, eta zentzu berean, negoziazio kolektiboa indartu eta euskara planak bultzatzen jarraituko du, gehien bat sektore publikoan. Labek bere aldetik positiboki baloratu du Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren epaia, baina ez duela euskararen aurkako oldarraldiaren norabidea aldatuko dio. Kontuan izan behar dugu, oldarraldi judizialean kokatu diren orain arteko beste epaiak ez bezala, oraingo epai hau ez dela sartzen hizkuntza eskakizunen zilegitasunaren aferan. Ez administrazioen euskalduntzea nolako izan beharko lukeen ebazten. Ez du horren aldeko iritzirik ematen. Ondorioz, epai honek ez du oldarraldiaren norabidea aldatuko. Euskararen aurka etorriko diren balizko epai berriei aurre egin eta normalizazio osoa argiesteko neurri juridikoak hartzera dei egin du LAB sindikatuak. Euskararekin loturiko ekinbidei dagokionez, Gasteiz Euskararen hiria ekimenak euskal hizkuntzaren inguruko jai eta partaietza topagunea eskainiko du 12 orduz jarraian, hiriko hainbat elkarte eta gizarte eragileen eskutik. Aniztasuna, euskara eta jaia uztartu nahi ditu plazak eta hitzak kolorean hitzak lelopean. Zergatik egin dugu hau, pixkat ere euskaraz osatzeko arnasguneak eta uneak sortzeko hemen Gasteizeko erdigunean. Eta, tarte ezberdinak izango ditugu egunean zehar, alde batetik goizeko tartea familien tartea izango da, ez gaztetxoena, familiena, tailerrak eta bar izango ditugu hemen plazan. Gero eguerdian bertsozale elkartetik bertso saio bat izango dugu, antzerkiak, bakarrizketak, eta amaitzeko pasadenaren kontzertu bat eta anekdotasen kontzertu bat. Atzo izendatu zuten Errenteria gune tentsionatu etxebizitza arloan. Euskal Autonomia Erkidegoko halako lehen udalerria bihurtu da. Izendapen honi esker, hainbat neurri hartu ahalko dituzte instituzioek alokairuen prezioari dagokionez, besteak beste. Errenteria gune tentsionatu izendatu dute aurreneko udalerria da Euskal Herrian. Asteartean sinatu zuen Denis Itxaso Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailburuak eremu tentsionatu izendapenaren deklarazioa. Eta orain Espainiako etxebizitza ministerioak aldizkari ofizialean argitaratzea falta da legeak aurreikusitako neurriak indarrean zehar daitezen. Hori bera abendurako argitaratzea espero da. Zona tentsionatu izendatzea ez da jarrera edo keinu huts bat. Konpromeso eta erantzunkizun bat da, etxebizitzaren merkatua tentsionatzeko arazo handi bat duela onartzea baitakar udalerriarentzat. Jaurlaritzaren arabera tentsio handiko eremu izendatzeko bi irizpidetako bat bete behar dute udalerriek. Alokairuen prezio 1,7 baino gehiago igotzen bada, edota alokairuaren eta etxeko oinarrizko horniduren gastua etxeko diru sarreren 1,30 baino handiagoa bada. Bada Errenteriak biak betetzen ditu. Etxebizitzen esparruan larrialdi egoeran dago, etxebizitza hornidura ez da nahikoa. Arrisku hori areagotzeko baldintzak ditugula eta gainera hori horrela dela etxebizitza hutsen parkea oso txikia izanik, ez? Hartuko diren neurriek bereziki alokairuen prezioen neurrigabeko hazkundari muga jartza ahalbidetuko du. Horretarako 3 urteko plangintza adostu dute. Aurten tentsio handiko eremuetako jabeek 3% baino ezin dute igo alokairuaren prezioa eta datorren urteko indizeak KPI-aren azpitik egon behar du. Oro har neurriak indarrean jartzean prezioa mugatuko dituzte erreferentziazko prezioen baitan urtebeteko ezoiko 3 luzapen ezarriko dituzte amaitzen diren kontratuetarako eta 5 etxebizitza edo gehiago dituztenentzat muga indartua finkatuko dituzte. Errenteria da eremu tentsionatuaren izendapena eskuratu duen lehena, baina Jaurlaritzatik da abian dituzte Zumaiako, Galdakaoko eta Lasarte Oriako prozesuak.
Ota Egi alkateak esan Donostialdeko metropoli inguruan gehiago izan beharko luketela bide horrekin bat egiten duten herriak. Izan ere Donostian dagoen presioak eragina du inguruko udalerrietan. Etxebizitzarena erronka partekatua delako, elkarren menpeko garelako, etxebizitzari dagokionez, eta politika publiko koordinatuak eta lerrokatuak behar dute izan eraginkorrak izango bagera. Denis Itsasok esan du Donostiak eta Irunek urrien egin asmo dutela eskari ofiziala, eta Bilbok eta Gastizek ere eskaria egiteko asmoa erakutsi diotela Jaurlaritzari. EHUk genero indarkeriaren aurkako espedientea ireki dio sare sozialetan hitz matxista, homofobo eta faxistak plazaratu zituen irakasleari. Zuzenbideko fakultateko langile da berau eta azken egunotan protesta ugari egin dituzte ikasleek irakasleak klaseak emateari behin betiko utzi dezan. Ohar baten bidez ikasleek EHUren ekintzek hipokresia islatzen dutela adierazi dute eta ekintzok ikasleen presioaren ondorio direla baieztatu dute. Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak eskola jangelen arloan onartu dituen azken aginduak aztertu ditu Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkarteak eta esan du engainatuta sentitzen direla araubide horietan ateak itxi zaielako bestelako eredu bat lantzeko egitasmoei. Eredu osasuntsuago, jasangarriago eta pedagogikoago bat dute buruan, baina horretan aurrerabideak sustatu beharrean uste dute administrazioak nahi izan duela makroenpresek kudeatu eredua blindatzea. Garraio publikoan orain arte ezarritako deskontuak alde batera utzi ditzake Espainiako gobernuak Hego Euskal Herrian. Azken 2 urteetan inflazioari aurre egiteko neurrietako bat da berau eta bonoak eta bidaietan deskontu zuzenak ezartzen ditu. Atzo Oskar Puente Espainiako garraio ministroa baliabide hau ezabatzen aldeko agertu zen. Hala ere, oraindik ez da behin betiko erabakirik ezagutzera eman. Open Bilbao ekitaldiaren aurkezpena gauzatu da gaur goizean Bilboko udaletxean, bertan izan da Xabi Alo. Bilboko udaletxeak ateak zabaldu ditu gaur Open jaialdiaren baitan eta aburto alkateak hainbat gela erakutsi ditu, tartean arabiar aretoa edota osoko bilkuren aretoa. Open jaialdiaren 8. edizioa ospatzen ari dira Bilbon, arkitekturaren jaialdia lelopean. Eta hilaren 6 arte Bilboko 72 eraikin bizitatu ahalko dira. Hauxe da neure eguneroko tokie, lekua, lan eitzeko, neure zinegotziekin eta funtzionarioekin, zerbitzuak prestatzeko, hiriaren zerbitzuan eta hiritarron zerbitzuan egoteko. Baina nik uste dut baita ere eraikina oso berezia dela, oso polita esango nuke, eta nahi dugu bilbotarroi aukera ematea eraikin honen barruan egoteko eta eraikina disfrutatzeko. Beste modu batean baita ere, ze gaur nahi dugu azpimarratu eraikin honek daukan ikuspuntu kulturala edo arkitektonikoa. Eta uste dut Open Bilbao programagaz daukagun izugarrizko aukera daukagula eraikina disfrutatzeko. Emakume bati erditze egunean azterketa eginarazi izana salatu zuen atzo LAB sindikatuak agerraldi batean. Kasua Euskal Autonomia Erkidegoko Arartekoari helaraziko dio zuzeneko diskriminazioa suposatzen duelakoan. Erditze egunean egonkortze prozesu baten azterketa egitera behartu zioten emakumearen kasu helarazi dio LAB sindikatuak Arartekoari, zuzeneko diskriminazio kasu batengatik kexa helarazi dio herriaren defendatzaileari, izan ere sindikatuak jakinarazi duenez, emakumea Basauriko etxe maitia udal egoitzako erizaintzako laguntzaile lanposturako azterketara aurkeztu zen. Emakumeak 2 aldiz jakinarazi zion azterketaren epaimahaiari haurdunaldiaren egoera eta irailaren 10ean azterketarako 2 egun falta zirela, epaimahaia bildu egin zen eta erantzun zion azterketa eta erditzea aldi berean egiten baziren, epaimahaia ospitalera joan ahal izango zela, proba gainerako hautagaien ordutegi berean egiteko. Sindikatuak adierazi du epaimahaiak aukera bakarra eskaini ziola, proba ospitalean egitea azterketaren ordua aldatuta.
Horren aurrean eta proba modu duinean egin ahal izateko alternatibarik ematen ez ziotela ikusita, hautagaiak ez aurkeztea erabaki zuen. Sindikatuaren ustez, egoera hori zuzeneko diskriminazioaren kasu argia da, izan ere erdituko zaren egun berean azterketa bat eginaraztea, sexualekin zerikusi zuzena duten arrazoiengatik diskriminatzeko neurria da. Hala nola, haurdunaldiagatik edo amatasunagatik, gizonen eta emakumeen arteko berdintasunari buruzko dekretuak jasotzen duen bezala. Gaixo baimenen erreforma bat bultzatuko duela iragarri du gaur Espainiako gobernuak, baimen malguagoak nahi ditu. Hau da, langilea ez dadila erabat lanerako edo erabat gaixo egon, baizik eta batzuetan aukera egon dadila lan batzuk egiteko gaixotasunak edo istripuak halakorik eragozten ez duenean. Elma Saiz Gizarte Segurantzako ministroak egin du iragarpena Madrilen Nueva Ekonomia Forumek antolatutako gosari batean. Azaldu duenez, hurrengo egunotan bilera batera dituko ditu Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak eta COE patronalak gaixo baimenen erreformari buruz hitz egiteko. La piel, que te has dejado la piel trabajando, pienso... Israelek beste gau batez bombardatu du Beirut erdigunean. Libanoko hiriburuko erasoez gain, herrialde hegoaldeko lurrezko inbasioa ere aurrera doa. Venezuelako hauteskundeetako hainbat akta ezagutzera eman ditu Carter zentroak. Latinoamerikako herrialdeko bozketa egunean behatzaile gisa egon ziren erakunde honetako hainbat ordezkari. Plazaratutako datuen arabera, Edmundo González aukeratu zuten presidente herritarrek 55 puntuko aldearekin. Nicolás Maduro presidentea jakinarazi du jada ez dituela Carter zentroak islatutako datuak kontuan hartuko. Kultur arlora salto, Eduardo Chillidaren obraren eta bizitzaren inguruan 11 lan egin dira 11 formatu ezberdinetan. Ostegun honetan aurkeztu dute ordea Chillidaren obren inguruko lehen eleberri grafikoa David Martok idatziriko Chillidaren mapa. Aste honetan, Borla musika taldearen Kordoba bidea disko berria aurkeztuko digu Koldo Otamendik musika zuzenean programan. Aste honetako musika zuzenean telebista saioan Borla taldea ezagutuko dugu. Berriki atera duten Kordoba bide izeneko diskoan murgilduz. Borla taldea talde berria da. 2023 urtean emate dituzte lehen pausoak eta dagoeneko maketa bat eta disko bat kaleratu dituzte. Izan ere, taldeko kideek beste musika egitasmoetan hartu dute parte, eta bide horretan Thatcher, Blessures edo Komisan bezalako taldeetan aritu izan dira eta aritzen dira taldekideak. Horrek, kantuak emateko errestasuna eman zien musikariei, eta azkar batean egin zituzten lehen kantuak.
Oraindik ere kantu zerrenda osatu gabe zutenean lehen kontzertu egiteko proposamena jasotzen dute. Eta bide horretan taularatzen da banda ordu erdiko errepertorioarekin. Lehen demoarekin kontzertuak egiten hasi ziren. Lehenik Nafarroan, gerora Euskal Herri osora. Eta bidean disko berria prestatzen aritu ziren. Maketako kantuak bildu eta 2 kantu gehiago gehitu sortzen da Kordoba bidea izeneko lan hau. Borla taldea 3 moduan taularatzen da. Gitarretan eta azpiahotsetan Ander. Ahots nagusian eta basuan Martin eta baterian Timeo. Musikalki pop eta rock giroetara bideratzen dituzte euren doinuak. Kantuak melodia asko dute, gozoak dira eta era berean indartsuak. Musika tresna bakoitzak badu bere protagonismoa Borla taldearen kantuetan. 3 musikari izaki instrumento bakoitzak bere garrantzia du. Gitarrak polita dira, ostariak, bajuak erabatekoak eta era berean melodikoak. Eta bateriak kolpe zehatzak ematen ditu, beti ere kantuaren alde. Izan ere, ahotsak dira taldearen beste ezaugarri bat. Martinek abeste ditu kantu gehienak, eta hor Anderren laguntza izaten du azpiahotsetan. Izan ere, azpiahotsek ere garrantzia handia dute kantuetan. Borlaren debuteko izan zena kasete formatoan argitaratu zen. Lehen iraupen luzekoa berriz, vinilo formato ederrean. 2 diskoak sarean barna eskuratu daitezke, esaterako Borla taldearen Instagram sarean. Duela urtebete eskaini zuen taldeak bere lehen zuzenekoa, eta dagoeneko 20 kontzertutik gora eskaini dituzte. Gehienak Euskal Herrian, eta era berean Frantzian eta Bretainian bira txiki bat egiteko aukera izan dute kantu berriak aurkezten. Kordoba bidea diskoa ezagutzeko entsegu lokalean egin genuen hitzordua taldearekin. Bertan luze eta zabal aritu ginen talderen bizitzaz eta disko berrian murgiltzeko aukera izan genuen. Esan bezala, Borla taldea izango da musika zuzenean telebista saioko aste honetako talde protagonista. Gaur, gabeko 10etan, hemen 11 telebistan eta sarean nahieran. Pantailaren beste aldean dugu Irati Agrazkoenaga, beste behin kulturarloko agendarekin. Adi. Euskal emakume zinemagileen zikloa urritik abendura izango da Donostian eta Gasteizen. Egileek beraiek hautatutako dokumentalak eta fikzioak izango dira ikusgai Donostiako Tabakaleran eta Gasteizko Artim Museoan. Egietako gehienek euren lanak aurkeztuko dituzte 2 hiri hauetan eta edizioa osatzen duten fikziozko filmetan eta dokumentaletan emakume zinemagileek luze eta zabal hitz egin dute emakumez, euren buruaz, euren lankidez eta dizkidez. Bata bestearekin antz handirik ez duten 3 erretatuk moldatzen dituzte zuzen ere, egongo diren 3 figura. Alde batetik aurten mendeurrena duen Nestor Basterretxea, Señales de vida Nestor Basterretxea lana, Gentzane Martínez de Osaba eta Alejandro García de Vicuñarenak, Elvira Zipitria, frankismo garaiko ikastoren aintzindaria, Maider Oleagaren muga, deitzen da pausoa izeneko, denboraz, kanpoko elkarrizketa eta azkenik Eulalia Abaitua, 19. mende amaierako eta 20. mende hasierako Bilboko argazki egintzaren aintzindaria, Ainhoa Urgoitia eta Enrique Herreiren norberaren gela lanean agertuko da. Historio pertsonalagoak ere dakartzate, Amaia Nerikanek eta Arantza Santestebanek lehenak 5 minutu lanean aztertzen du zeien latzaren ama gazte batentzat eta semearentzat, aita Urruneko espetxe batean preso egotea. Eta bigarrena berriz hausnarketa serio eta gordin bat egiten du 918 gau lanean. Eta kontatzen du zer nolakoak izan ziren berarentzat espetxean eman zituen 918 gau haiek eta ze distantzia dagoen. Azkenean kartzelan sartu zen emakumearen eta presondegitik irten den emakumearen artean. Emakumei buruz hitz egiten duten emakumeak beraz dira denak, baina baita gizonez ere bizitzaz, borrokaz, lanaz, modu kariñoson edo kariñoaz, adizketasunaz eta amodioaz diardute guztiek eta guztiaz mintzatzen diren emakumeak izango ditugu bertan euren ahotsekin. Eta Euskal Herriko lehenengo argazki topaketa antolatu dute urriaren 5ean, larun batean, Aretxabaletan. Argazkilaritzaren aldeko apustua egiteko eta tokiko talentuari balioa emateko asmoz
aurkeztu dute edo sortu dute argazki.eus Euskal Herriko lehen argazki topaketa hau. Urriaren 5erako Aretxabaletako udalak antolatu du Arkupe kulturetxean. Egitaragua 8 hitzaldiz eta erakusketa kolektibo batez osatua egongo da. Eta topaketaren bidez Euskal argazkigintza garaikidea sustatu eta balioetsi nahi izan du antolakuntzak. Euskal Herrian bizi diren egilei, lurraldean garatutako proiektu artistikoei, dokumentalei eta pertsonalei zabalpena ematea. Euskararen etxea plazara, erakusketa edo izen hori daraman erakusketa ibiltaria. Paratu dute EHUko EHUk leioan duen egoitza markatu. Erakusketaren helburua Euskara aintzinako hizkuntza izateaz gain, gaztea, zirraragarria eta eraikitzen ari den hizkuntza dela ezagutaraztea da, eta baita munduko hizkuntza aniztasunaren parte dela nabarmentzeare. Euskararen etxeak eta Bizkaiko Foru Aldundiak antolatu dute erakusketa EHUko kulturaren laguntzarekin eta dagoeneko irailaren 21 atzotik aurrera, duela 2 egunetatik aurrera, hor dugu ikusgai abenduaren 4 arte egongo da Leioako kampusean. Erakusketa Bilboko Euskararen etxean dagoen Euskararen interpretazio zentro berriaren lagin bat da, zentroko edukietatik abiatuta sortu baita. Euskararen etxea plazara erakusketaren helburua zuzen esan bezala, Euskara horrelako hizkuntza aintzinako zaharra izateaz gain, gaztea ere badela ezagutaraztea da, eta komunikatzeko gaitasuna duen hizkuntza jakina. Horretaz gainera, bisitariek, hau da, aurreratzen diren bisitariek haien testigantzak ere utzi ahal izango dituzte euskararekin duten harremana aztertzea xede duen arien jolas baten bitartez, bai eta galdera irekien bitartez. Eta hitz kantatuak eta literatura espekulatiboak bat egingo dute Gutun Zuria Zabaliken hitzordu berrian. Hau da, bertso saio espekulatiboa. Egongo da Bilboko Alondegiko, auditorian urriaren 22 arratsaldeko 6:30. Usue Alberdi, Miren Amuriza eta Unai Iturriaga. Ikusentzunezkoei dagokionez beste behin, gurekin dugu Gaizka Izagirre Pantaiak Euskarazteko kidea. Kaixo Gaizka? Iepa, udan ere euskarazko eskaintza zabala egon denez, onats udan ikusitako euskarazko eduki nabarmena. Netflixen familia kontu bat, Nicole Kidman eta Zac Efron ezagunekin, superdetektibo bat Hollywooden, film mitikoaren jarraipena, Eddie Murphy, Kevin Bacon eta barrekin, eta The Union batasuna, Mark Wahlberg eta Halle Berry aktore ezagunak dituena. Prime Video plataformara jauzi eginez, May December pelikula bikaina Natalie Portman eta Julianne Moorrekin, Todd Haynes zuzendari entzutetsuarena, Eraztunen jauna telesaia, boteraren eraztunak bigarren denboraldia, oraingoan hasieratik euskeraz bikoiztua eta ostegunero atal berri bat estreinatzen ari dira. Finean, umorea eta giro post-apokaliptikoa uztartzen dituen telesail berezia, eta Hitman, Richard Linklater zuzendariaren film ederra. Eta berri oso pozgarri batekin amaituko dugu, izan ere Animebox plataforman euskarazko edukia txertatzen hasi dira, eta horien artean Dragoi Bolaren saga osoa. Eta ez ahaztu, zernon-ikusi.eus webgunean topatuko dituzuela asteroko euskarazko nobedade guztiak. Hurrengo astera. Mario López Lointek Gernikako teknikari ohiaren kontrako auzibideak aurrera jarraitzen du. Fiskaltzak 14 urteko espetxe zigorra eskatu du entrenatzaile ohiarentzat.
Basogintza eredu iraunkorragoa sustatzea du helburu Tantai Baso Jabe Kooperatibak. Kooperatibako kide den Markel Arriolabengoarekin bildu da Hamaika Telebista. Adi. Euskal Herrian zenbat baso ditugu. Horietatik gehiengo utzita daude eta gutxi batzu dira zainduta daudenak. Horretan dihardu Tantai Baso Jabe Kooperatibak basogintza eredu iraunkorragoa sustatuz. 2018an hasigitzen, errez kooperatiba moduen, eta 3 ildo nagusi jorratzen hasigitzen. Ikerketa, basuen kudeaketa eta hezkuntza. Hasieratik ikuspuntu kritiko batetik, gaur egungo basogintza ereduen inertziekiko, eta apurka formatzen joan gitzen, bestelako basogintza ereduetan, eta gaurkoz, errezen bidez eta Tantai Baso Jabe Kooperatiban bidez, dauko helburue egungo basogintza eredue transformatzeko. Eredu desberdinak daukogu Europan, aspalditzik lanien dabiltzenak, eta horrek ekartzen gabetze Euskal Herrire eta praktika jarten baso publiko zein pribatuetan. Azkenengo 100 urtietan, batez be Gipuzkoa eta Bizkaian garatu den basogintza eredu da, basogintza eredu intensibo bat, monolaborantzan oinarritutakoa, kanpoko espezieekin batez be, ekartzen diez arbola batzuk euren artien genetikoki oso antzerakoak dienak, landatzen diez modelo agronomiko baten barruen, eta txandara iristen dienin dara mozten diez. Oso labur esan da. Guk proposatzen duguna da, 8 basuek, bertako espeziez osatutakuek, anitzauek egituran eta espezie konposaketan, eta mosketak itzen diez beti bakanketa bidez. Inoiz ez da baso dana soiltzen, eta zuraren ekoizpena besteko garrantzia dauko, gainontzeko ekosistema zerbitzuen hornikuntzako bai. Aipatu bida, basogintza eredu hau, ekonomikoki errentagarri xeala bai, eta gai dala gaur egungo basogintzak eskaintzen dauen egur hori eskaintzeko bai. Egoeri oso desberdina, batetik dau esan digun EAEko Kantauriar Isurialdia, eta hor monolaborantza da nagusi, eta eredu intensibo hau, oihartzun handixe da bilartzen basogintza eta eredu hori esparru honetan, krisisen dagoelako azkenengo urtietan gaixotasun da izurriti dago kixonez, ero horren ondorixoz, baina gainontzeko eremutan oso desberdina. Araban adibidez oso baso garatuek dauko, ekoizpen gaitasun oso handixe, lur oso onak, eta esan digun dala leku bat oso emankorra. Hor guk defendatzen dugun eredu hau modu duren baten edo bestien jartzen da martxan leku desberdinetan, Naparruen bebai, Naparruen apur bat danetik emuten da, eta iparraldeko leku gehienetan bebai lantzen da basogintza batez bertako espezieekin, eta modu askoz ez intensibo hauetan. Orduen, Euskal Herrixe bere osotasunien oso desberdina paisai aldetik eta kudeaketa aldetiko bai. Arrazoie da, bertako espeziak egokitzeko gaitasun handia daukiela, klima larrialdien edo beste gertakari, muturreko gertakarien aurrien, daukie resilientzia handia bat, hau zergatik, daukie oinarri genetiko aberatzau bat, aberastasun horrek emoten dutzo berme bat, gaixotasun da izurrite desberdinen aurrien hobeto egokitzeko. Eta egonkortasun horrek aukeri emoten dabe bai, lehorte badatorren nien edo beste gertakari badauen nien, egokitzeko gaitasun handia bat emoten duzko. Eta gaur egun, inoiz baino biharrezku hau da, erresilientzia hau bermatzia mundue orokorrien oso aldakorra bilakatzen, geroz eta aldakorra bilakatzen da bienien. Bazkidetzak 100 gora daukogu, 100 gertu, baina 100 gora. Kudatzen ditugu guztira bazkidien lurrek esango nauke 600 hektarea, baina orotara 1000 hektaratik gora, batzuk ondion bazkidetza prozesuen daz, beraz hori, 1000 hektaratik gora kudatzen ditugu eredu honen peien. Izpi lelopean badator aurtengo kilometroa jaia, igandonetan urriak 6 ospatuko da Azpeitian. Ikasberri ikastolaren aldeko eguna hitz egiteko gurean dugu Alaitz Epelde artezkaritzako kidea. Ongetorri Alaitz? Bai, kaixo. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri ere, dena prest duzue Gipuzkoako ikastolen jaiegun handirako, 58. edizio da aurtengoa. Gogotsu zaudete?
Bai, oso gogotsu gaude, egile esan ikastolan ja nabaritzea, giro hori jende asko dabil, ikastolan inguruen bueltaka, bolondrezak lanien aidie, eta bai, oso gogotsu gaude egun handile iristeko, ze dana prest dakeu eta dana antolauta dakeu. Dena antolatuta duzuen, nolakoa izan da antolakuntza lana? Ba, bueno, oindala urtebete inguru hasi ginen lanien, oindala urtebete lekukuen jaso genuen, eta, bueno, bai nahi izen deula urtie izetie, pixket kilometruen urtie. Egunea behira bakarrik ez, urte guztien egin lana kilometro usain horrekin. Eta ekimen desberdinek antolatzen jardun geha, hilero, eta, bueno, egile esan da nahiko arine intzaigu alde hortatiken. Ez ditugulako ekimen arrakastatxuek bilau ez dara, baizik eta ekimen xumi hauek, baino era berien arrazku utziko benak. Bai ikastolako komunitatien eta bai ikastolatik kanpore bai. Eta gero, hasi ginen pixkenaka talde desberdinek osatzen, talde txikitatik hasita, pixket antolakuntzai behira, ikuskizuna, edo gastronomia, edo muntaia taldie, eta gehien bat udara ondoren ja talde horiek osatzen jungea, bolondrez gehiago sartzen talde horietan, ja egunea behira. Baina urti orokorrien oso ondo junda. Oso ongi baloratu duzue beraz urte osoko lana, gozatzeko aukera ere izan duzuen, naiz eta oraingoan jaialdia oraindik ez den jaso, esan bezala, 3 ardatzetan gainera antolatu duzue jaialdia, konta iguzu gehiago. Bueno, alde batetiken, lehenengo ideia zaparrada bat egin genuen, zer nahi genuen gure kilometro hauek zerren inguru nahi genuen antolau ez, eta ideia zaparrada hortatiken 3 ardatz nagusiek erten ziren. Batetiken euskeria, bestetik kulturartekotasun eta aniztasun eta azkenik herrigintza. Euskeria, arnazgune baten bizilea azteitin, baino arriskueke badazkeu, eta zaitu inberdeu. Kulturartekotasun eta aniztasune, geure loguek ondo adierazten bezala, eguzkilo horiek, ostro guztiek desberdinek dauzke, gu bezala, gure pertsona guztiek desberdinek gea, baina era berien beharrezkuek. Eta horri ikutu nahi izen ditugu eman, eta azkenik herrigintza ikastolie herritik sortutako zerbait dala herriko eragile desberdinekin lana izen nahi dugu. Lana iti nahi izen dugu urte guztien zier. Euskara, herrigintza eta kulturartekotasuna eta aniztasunean antolatu duzu beraz jai hau, egun handiari begira, zenbat gune izango ditu hortengo jaiak? 4 gunetan banadeu pixket herrien, lehenengo gunie plazan egongoa, herriko plazan bertan, biharrengo gunieia pixket Loiola aldeaka etorrita esklabatan izango deu, 3. gunie gure ikastolan eta 4. gunieia Loiolan bertan, Loiolako basilika aurre hortan. Baita ere esan berdegune askoko ibilbidie edo guniek aukerau ditugula eta era guztitako ekintzak antolau ditugula, egunien zier, bai gazte, bai heldu, danak ondo pasatzeko moruen. Bai, konta iguzu pixka bat gehiago, zer nolako ekintzak antolatu dituzuen berdegune hauetan? Beti bezala etorriko eragile desberdinen eskutiken etorriko puzgarriek, gero dauzkeu bertzuek, kontzertu desberdinek, Trinifox, Ro, Urtze bai, etorrikoa, Erromeie, Tapia eta Leturia, Imuntzo eta Beloki, ikastolan adibidez amaitzeko Janus Lesterren kontzertu bat eukiko deu, eta hortaz aparte, izpi jolasak, kale animazioe, zirku tailerra, lanetik eukiko deu, egun guztien ziren. Denetarik, herritar guztientzat, dena aipatu dituzu voluntarioak, 1000 bat lagun inguru izango zarete voluntario lanetan, auzolanaren erakusle ez dala? Bai, hori da. Azera baten, beldur pixkat geukenun, iraila zieran ezote ginen iritsiko, baina azkenien deialdi zabaldu genuen, eta bai gure komunitatien, ikastolako komunitatien, bai
ikastolan elkarteko sarien eta bai herrien bertan jaso den erantzune ikiragarria izan da, azkenien jendiei ez ezateaino. Bueno, horrek esan nahi du laguntza handia izan duzuela dena aurrera ateratzeko, egitarau aurkezteko eginiko prentxaurrekoan, Pirritx Porrotx eta Mari Mototx Pailazoak omenduko dituzuela jakinarazi zenuten, balorekin bat egiten dutelako, konta iguzu? Hori da, hain justu guk hasiera hartan definiutako 3 ardatzoiekin lan handia indebe, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxek urte askotan zier da erabat lotuta daude ardatzoiekin, orduan, behaiei omenaldi txiki bat nahi izen bilou, ze garbi azaltze be ardatz hauen baloriek zein dien. Pailazoak ikusteko aukera izango dugu Azpeitian? Zein? Pailazoak ikusteko aukera izango dugu Azpeitian? Bai, hemen izango, behaien omenaldi txiki hortan parte hartuko be, eta hasiera ekitaldiene gurekin izango eta kalejira bat ingo deu behaiekin, ikastolatiken plaza. Giro ezin hobean ziurrazki, milaka eta milaka euskaltzale bilduko zarete aurten Azpeitian, zein izango da aurtengo edizioan herritarrei helarazi nahi diezuen mezua? Bueno, alde batetiken herritar danantzako festa bat egin deula, komunitate dana kontutan hartuta, gaztiek, helduek behar berezile dauzkebenak danantzako, euskeratik eta euskeraz, eta baita ere, errespetuz, eta batipat festa sano bat, ez dugu inongo eraso sexistek eta beste erasoik onartuko, eta, baita ere punto horiek jarri ditugu, batematek beharra izango balu bertaguteko, eta behar berezile dituzten aurrentzako ere bai, pase batzuk atea ditugu, momentu jakin baten bai, kolatan aurrea pasatzeko pase azkarrak, momentu baten agobiauta sentitze baldin maie, plazan eta ikastolan gune lasaiek eukikoitu baita ere, momentu baten lasaitu eta berriz festarekin bat iteko. Pase horiek nola eskuratu daitezke? Zuekin zelan jarri daitezke herritarrak harremanetan? Tiketak erosteien tiketeratan bertan hor eskurau laizke pase azkarrak eta lasaitzeko gelako pasiek ere bai. Ongi, eta lehen esan bezala, jaiak gune seguruak bermatzeko protokola osatu duzu eta gainera puntu umoreak ere egongo dira, gune guztietan egongo dira puntu umore hauek? Egongoie herriko plazan, ikastolan eta loiolan. Kontu neuki esklabak hementxe ikastolan tegauta daudela, gertu daude, orduan ez da beharrezko ikusi esklabatan beste puntu umore bat jartzia. Baina hala ere, lantalde guztiek eta voluntariotan arduradunek dienak ikastaro bat jaso zeben protokolo horren berri jakiteko. Hau da, momentu jakin baten, txosna lanin daun pertsona batena edo guneko zaintzaz arduratzean pertsona batena norbait gerturatze baldima, badakigu nola inberdeun aurrea. Iruietan ikusi dezakegun bezala, Eskapai Elektrotxarangako kidek sortu dute aurtengo kanta, eska erritmo duna bestia da, nolakoa izan da bestiaren eta bideokliparen sorkuntza? Askotan esan dugu ez, kilometroak 0 kilometroak izan diela, eta ikastolan bertan Elektrotxarangako kidiek dazkeu, bai ikasliek, bai irakasliek, orduan zuzenien behaiena junginen, nahi gustauko alitzaioken abesti hau iti, eta bai letrak eta bai musikie behauekin dube. Eta behin kantuez egin da zauenien, bideoklipen grabatzeko ere bai, hemen bertako herriko hainbat eragilekin, batekin eta bestikin itzen genuen, eta hemen herrien bertan daun dinamuen grabau alizen genuen bideoklipen. Abestiak dioen moduan, etorkizuneko kimuen buru, gure hizkuntzaren aberri da kilometroak, hau da Euskara, erdigunean duen jaia, Euskararekin loturik zer esango zeniok herritarrei? Lehen esan detan bezala, ez, Azpeitin arnazgune bat da, Azpeitin euskeraz bizigea, baino zaitu inberra dakeuz ikerketak hor daude, eta esate kanpotik eraso asko egiala jasotzen,
eta geure txikilen artien geruta gehiago diena, baita ataiene erderaz hitzeiten aitzeitugunak, eta eutzin berdi joula geuriei. Arnazgune horri eutzin berdi jo, ze inor ez da arriskutik kanpo. Kilometroak nondik norakoak jasota, azkenik, bertaratu nahi duenari, nola garraioari begira, zer gomendatzen diozue? Lehenengo gomendioe alduna behintzet garraio publikoa erabiltzeko, bertara iristeko, eta bestela, ez dela arazoik egongo, askoiti aldetik datozten antzako, bai Munaten eta bai Txerloien aparkalekuek egokituko ditugu, eta hortiken autobusek ipiniko dira Loiola aldea gerturatzeko jendie. Hor ja, lehenengo laugarrengo gunien sartuko litzezke, eta beste aldetik, Zestu aldetiken eta Tolosa aldetiken datorren jendientzako, landetako poligono industrialin egokituko ditugu aparkalekuek, eta hortiken plaza inguratzeko ez da bate arazoik. Beraz, mila aukera ditugu bertaratzeko, bai garraio publikoan, baita autoz ere, aguraldiare lagundu zuen. Aurtengo edizioko bideokliparekin agurtuko gara laitz. Esker mila eta ondo pasa igandean. Eskerrik asko zeuei, venga. Otua. Bai. Maixuak baian da poeta, eskainiak denei merezi duten arreta. Izpizu elkarrekin ikastola auzo ere, etorkizuneko kimuen buru. Gure hizkuntzaren aberri, izpizu elkarrekin ikastola auzo ere.
auzo erre, etorkizuneko kimuen buru.